gaur gatoz aurkeztera konposizio oinarriak ikasgaian egiten ditugun konposizioak. Gaur ditugu konposizio oinarriakiko lehenengo mailako ikasleak, eta lehenengo mailan lantzen den garaia da Erdi Aroa, Errenazimendua eta Barroko. Beraz, ekarriko dituzten piezek kutsu hori izango dute. Joango naiz aurkezten pieza bakoitza zer den eta nork idatzi duen, eta baina nahiko nuke lehenik eta bien esan, Erdi Arokoak bereziki oinarritzen direla garaian egiten zen bezala, Gregoriano batean, egiten zen melodia soil bat, monje bera erabiltzen zuten erabezaltzeko, eta historiak aurrera egiten zuen ala, erabiltzen zituzten Gregoriano horiek, oinarri bezala, konposizio konplexuagoak egiteko, ahotsak batzen zizkiten goitik, orduan ikusiko ditugu beraiek konposatutako Gregoriano soilak, eta gero gutxieneka joango gara ahotsak batzen. Orduan adibidez daukagu diskantusa dela. Gregoriano bati batzen diogunean beste ahots bat gainetik. Eta horrela joaten. Diskantuz batzuk entzungo ditugu. Gero dago beste forma bat ditzen dena organo melismatiko, hori zer da. Gregoriano melodia oinarri bezala hartu, eta goian batzen zaio beste lerro bat, beste melodia bat, baina oso adornatua bezala dela, eta baxuarekin konparatuta askoz ere nota gehiago dituela, hori ere nabarituko duzue ezberdintasuna. Gero, hirugarren ahots bat batzen hasten da, ze orain arte bi ahotseko formazioa ditugu, eta hori dituko zaio fabordoia, dela estilo bat Inglaterran sortu zena, eta izango dena bidea emango diguna Erdi Arotik Errenazimendurako zubi moduko hori. Fabordoiak ere baditugu hiru ahotsetara, eta aurkeztuko ditut orduan konturatuko zarete. Eta gero azkenik, ja Errenazimendu bete-betean, Errenazimenduko forma nagusia da motete imitatiboa ditzen dena. Nabarituko duzuena argi eta garbi nola, melodia bat hasten da, ahotsa batean, eta melodiari joaten da pasatzen ahotsez ahots. Hala, releboa bezala hartzen dute elkarri kanon moduko batean. Horietako moteteak ere, motete imitatiboak ere baditugu. Eta gero azkenik, aurkeztuko ditugu hiru dantza barroko. Barrokoan forma importante asko daude, bainoetariko bat da suite edo partita deitzen dena, eta da dantza bildumatzea. Dantza kolekzioak daukagun adibidez alemandeak, daukagu minuetak, burreak, daukagu sarabanda dira dantza mota ezberdinak. Idatzi dituzte ere baita dantza bakar batzuk, hiru ikusiko ditugu, eta horiek ere aurkeztuko ditugu. Lengoaia ezberdina da, eta nabarituko dut, espero, ezberdintasuna. Orduan, hasteko daukagu Aitor Mitxelenaren Gregoriano bat, eta ikusi duzuen bezala Gregorianoa simplea da berez, baina gero, garaian ere, seguretzaz instrumentua zeuden momentuan, zenbat ahots, zenbat instrumentu, zenbat perkusio, moldatu egiten zen. Melodia gutx bat da, baina ikusiko duzuen nola melodia gutx horrekin sortzen joaten garen pieza konplexua bat. Hasiko gara, Aitor Mitxelenaren Gregoriano.
zabalak idantzia, eta honekin ere dinamika antzeko egingo. Zer egin, melodia labur eta simple batekin daukagun instrumentazioarekin. Zuzenean. esan bezala da, diskantuz bat. Oinarria dauka ere gregoriano bat, basuan egongo da melodia gregoriano bat, baina batuko dugu beste ahots bat goitik. Lehenik eta behin gainera hasiera batean Mikelek aurkeztuko du gregoriano bera.
Orain, erraian beste diskantuz bat, berriro ere dinamika antzekoa. Kasu honetan, Antonek aurkeztuko du Gregorianoa hasiera. Gregoriano batean oinarriturik sorturiko konposizioen artean dago beste forma bat deitzen dena organo melismatikoa. Melisma bat berez da kantu bokalean silabo bakarrarentzat nota bat baino gehiago da.
Ez da silabikoa, baizik eta silaba batek nota bat baino gehiago abesten du. Melismatikoa hortik datorkio, eta ikusiko duzun bezala, egongo da Gregorianoa azpitik oso geldi, nota bakan batzu jotzen, eta Gregorianoaren nota bakoitzeko egongo dira goitik melodia adornatuago baten notak gehiago. Hortik organum melismatikoaren ideia. Kasu honetan, Gregorianoa lehenengo aurkeztuko du betik Mikelek organoa. Orain, beste diskantuz bat, kasu honetan Kermanena, eta berriro ere, basua aurkezten hasiko gara, non dagoen Gregorianoa.
Baxuan aktibitate gutxiago eta goran adornatuago. Andone, baxu ematen. Orain, iritsi da unea, esan dugun hori, ernazimendurako zubi bezala egiten duen forma hori ikusteko, dela ja hiru hotxetarako konposizio bat, orain arte, naz eta moldatu garen, instrumentazioa pixka bat kudeatu eta koloreak handik eta mendik, baina bila hotx izan ditugu gehiago jota, orain hiru hotxetako konposizio bat daukagu, eta hau izango da erdiarotik ernazimendura erabango gaituen sonoritatea. Mikel.
Orain, jarraitzeko, pixka bat, varietate pixka bat sortzeko, saldu dugu barrokora, gero itzuliko gara motetekin, eta barrokoan dauzkagu, hiru dantza orkestra. Lehenengoa, Aitor Mitxelerarena, Aitor Zabala, eta Erokena.
forma garrantzitsuna dela, motete imitatiboa, lehen esan bezala, ahots ez ahots, bereiztuko dituzue motibo batzuk, melodia batzuk, errelegu moduan pasatzen joango direnak. Joko ditugu hirurak segidan, bat beste gantzatik bai. Gogarazi entzun duzuen guztia ikasleek berek idatzi dutela, beraien konposizioa dira, beraiek jota eta beraiek idatzita. Eskerrik asko ikasle teok. Lehenengo motetekin hasiko gara.
melodia ezagun bat sartu dugu zurekin. Bueno, azkeneko. Eta hurrengo komposizio oinarrian eman arte. Eskerrik asko.